ojo a Cristo. Ojo a Cristo, todo terreno, marcha atrás en. Me acabo dos. Marcha atrás. Yepa, eunon. Eunon. Se, embarcado, ikusi zaitut kronometro ibeira eta marcha atrás. Se. Ba. Kurtzetik etxea ona zenbat denpora itzen dan atzeak aurreka, holan, igual, bueltia emuti igual, ez da konbentzetan da. Adios, hemen zer da, direzen unikal da, ze, ze jaraktatzen zailo? Ez, baina, buelta ez emuti garren askotan, nahi geixe, volantia gortu itxe gaten da. Ai, la leche, ez dut enan ezen buelta emati eta esatezu. Atzeaka. Atzeaka. Hoi da. Atzeaka. Bueno, ibai, eta guen zen martxa? Guen, martxa atras. Martxa atras, guen ebai. Bigarren partie, hemendik etxea. No, fastidies, martxa atras dut ez ere bai, etxea. Etxea, bai. Eta hoi zenba denboran ditzen dezu gutxira bera? Normalin hogei segundu. Hogei? A ber, segundu bak entzen segun. Bueno, nahi behar zu kronometrua eman gonik. Bai, vale. Aioa. Hola, a ber, gaur ingo ez pixkat epailean, hemen txeto terreno barrun. Ez gara, horti berar horiko ez da, peligorik ez da. Vale, vale, vale. Bueno, bai, bai, nahi zunean, giltza eta prest dana. Hemen, giltzia. Ostia, baina giltza honi zea, erdia. Erdia, giltza erdia. Eta beste erdia? Kotxe barrun. Zintzen, klap, puskatu. Puskau, beste ardixakin bultza, eta... Eta, japa, hile kontaktua. Kontaktu ditu, eta... Kontaktu ditu bitartian. Ba, nahi zunean, ibai. Demora, ire kontu, eta nik giltzie. Perfecto, venga, ba, guazen. Bueno, ba, emitxe, no, eh? Atzeak azten ganin nazi kronometratzen, eh? Bai, zuk esan, eh? Noiz kronometratu. Japa. Bueno. Esan, kronometru egin bateko. Venga. Iru, bi, bat, eman, japa. Bagaizte, bade! Ondo! Ia! Mekagun zoz! Azea abaila dakan ere! Abai bai! Marka bete ze zozta! Epe daizu nian bota! Esan! Da! Bade! Bega, bat, gatu! Hoitxe! Sorpresa! Bueno, bai, hementxe, abar errekorra badaukaun ez duen errekorra bete. Lehen hogei esan dezu, ez da? Ba, guain, ojo al Cristo, emezortzi, barrogeita lau, 18.44. Dios! Grande, bai! Gondi jau, gondi jau. Errekorra, gondi jau. Celebro, ingo jau. Celebro! Kolesterol, jango jau. Kolesterol, bueno, rekorra inda. Arda hue, importante. Importante, bai, hartu ingot, aiziak eraman ez da zan. Coca-Cola, ere, bai, importante. Arda hue, bezain, importante. Oida, raon. Oida, bat izia nahiko zailan, bai. Oka, iben, niretako agarri zan, baina, komparti ingo jau. Zuk esan zen batea, gola? Ba, bota, iurripe. Kolesterol. Zarrak aboka inoak, ibai? Arrautzie. Solomue. Gaztaia. Eta iru gizarrie, venga, dibatu. Venga. Hoize, goi bai, gora ibai eta gora bere errekorra. Gora galartza. Gora galartza, beka guzoz. Eta Coca-Cola ere gora. Gara zeok, eh? Gara, bai moten. Biba galartza. Hau, ba. Bueno, Ibai, zorionak markan gatik, emedeko galartzako txapelduna. Ikusi zuen, munduan ezaguna da Ibai Llanos, Ibai Llanos. Galartzan ezaguna da Ibai Barrancos. Importantia da Ibaiek erakutsi diguna, ze garrantzitxo den martxa atrasa, bai maitasunean eta bai kotxean. Bi kasuetan da importantea, goma aurrezteko, hoi da. Bueno, eta Ibai ikusitatero, hementxe, bideojoko enpresa batzuk ideia bat izan dute. Eta Ibaien galartzako... Bideojoko berria atera dute, ikusi promoa favorez, zatik. EA Sports eta Konamik aurkezten dute, 2008-aniko bideojokorik omen. 4x4 Marcha Atrás Extrem. Hartu zure PlayStation bosta eta sentitu zaitez bengoz galartzako Ibai. Eta gero erduko aldapa guztiak Marcha Atrás zure todoterrenoarekin. Ibai kontuz barrankoekin. Zebalkaiman. Marcha Atrás Extrem.